Ikusmira berriak zinemagileentzat zuzendutako egonaldi programa da, talentu emergentea eta ikusentzunezko proiektuak garatzeko. Programaren helburua proiektu zinematografikoak garatzeko espazioa, denbora, testuingurua eta baliabideak eskaintzea da. Badakigu proiektu bat aurrera ateratzea oso prozesu konplexua dela eta horregatik hautatutako proiektu bakoitzari laguntza oso pertsonalizatua eskaintzen diegu. 6 proiektu hautatzen dira guztira eta egonaldia 2 fasetan dago antolatuta. Lehenengoa 6 astekoa da eta proiektuak onera iristen direnean oso garapen fasean daude eta horregatik garapen fase horretarako tresnak eskaintzen dizkiegu, bai tutoretzak, bai tailerrak, bai hizketaldiak munduko eta sektoreko profesionalarekin. Horrez gain tabakalerako eraikin honen baliabideak ere haien esku daude, bai laborategiko ikusentzunezko laborategiko espazioak, tabakalera pantaila partekatuaren programazioa, Elias Kerejeta Zen Eskolako programa akademikoa, Media Lab, Euskadiko Filmategiko zinemaretoa ere dena haien esku dago. Beraz, oso programa kompletua dela uste dugu, 6 astez bakarrik haien proiektuetan pentsatu behar dutelako eta landu behar dituztelako. Lehenengo fase hau martxoa eta apirila bitartean gertatzen da, eta bigarren fasea berriz irailean Donostia Zinemaldian. Bigarren fase hau guztiz desberdina da, proiektuak arlo profesionalean lurreratzen direlako, eta horretarako industria departamentuarekin lan egiten dugu. Oraintxe aipatu dudan moduan proiektu bat aurrera ateratzea, pelikula bat egitea oso zaila da, baina funtsezkoa finantzaketa bermatzea da, eta horretarako lagunduko dizuten bazkidea proposak aurkitzea oso garrantzitsua da. Eta fase honetan, bigarren fase honetan, hortan lantzen ditugu bi asteak, ekoiztetxeekin, banatzaileekin edota nazioarteko zinema jaialdiko ordezkariekin hitzorduak prestatzen dizkiegu. Garapen fase hau eta bazkideak aurkitzea oso garrantzitsua delako, bai garapen faseetan eta pelikula estrenatu edo aurkezten den arte. Iaz adibidez, industriako akreditatuak 2000 baino pertsona gehiago izan ziren, beraz, proiektuentzat nazioarteko leio garrantzitsua handia eta ikaragarria da, ez? Eta bukatzeko 2 fase hauekin, egonaldiaren lehenengo fasea eta bigarren fasearen artean, proiektu bakoitzak diru laguntza bat jasotzen du, proiektuak lantzen jarraitzeko eta ahal dugun neurrian proiektu bakoitzak laguntzeko. Deialdian aurkezten direnean proiektuak garapen fase batean daude eta horregatik gaia berritzaileak edo ideia berritzaileak baino denboran zehar babestu eta lagundu dezakegun begirada propioa bilatzen da. Hau da, normalean ez da proiektu puntuala bakarrik bilatzen, baizik eta potentziala duen zinemagile bat eta jarraitu dezakegun zinemagilea. Hori alde batetik, baina beste alde batetik esango nuke ikusmira berriak espazio pluralaren alde apustua egiten duela eta horregatik hautaketa egiterakoan beste faktore batzuk ere kontuan hartzen ditugu. Aniztasunaren aldeko alderdiak kontuan hartzen ditugu forma guztietan, ez? Bai geografiari dagokionez, bai identitateari dagokionez, belaunaldiari dagokionez eta kulturalari dagokionez. Beraz, honekin egin nahi duguna da espazio eta etorkizun inklusiboa sortu. Urtero 500 proiektu jasotzen ditugu eta ez dago egia esan profil zehatzik. Oraintxe aipatu den moduan zinemagile bat bilatzen dugulako eta iristen zaizkigun profilak askotarikoak direlako. Baina egia da urtero eta hori 2015 urtetik, lehenengo ediziotik errepikatu den profila, ez dakit profila hitz zuzena den, oso modu positiboan esaten dut, euskal emakumezko zinemagileak dira.
Ikusmira berriak programaren historia, 10 urteko historia hori erakusten digu, euskal emakumezko zinea aberatsa eta sendoa dela, Maider Oleaga, Maider Fernández Iriarte, Arantza Santesteban, Jaione Kanborda, Marina Palacio, Maili Barber, Maria Elorza, Mikel Elanda, zerrenda oso luzea da, eta haiek dira euskal zinemaren oraina eta etorkizuna, eta aipatzeko datua dela uste dut. Helburua beti da akonpainamendua, bai? Eta batez ere denboran zehar laguntza ematea, ez? Osea, pelikulak egitea oso zaila da, eta uste dugu zinemaldiaren zinemaldiaren tokia, Tabakalerako tokia eta Elias Kerejetako tokia hori dela, babesa eman eta laguntza eman, bai garapen fase batetik, bai pelikula estrenatzen den arte, horregatik pelikulak egiten direnean zinemaldiak ere toki bat eskaintzen du pelikula hori hemen aurkezteko, eta gure helburua hori da, ez, pelikula egin arte bertan egon, eta gero karrera zinematografikoan egiten dutenean babesa eta laguntza eskaini ere.